Kaixo, Jon! Kaixo, Zemuz! ondo, oso gusto, benetan da. Nire bai, pozik zuez agutzean. Berdin. Jamin luze komentatu dugu betxemunuan asitazea aia. Okerez baino 2006 urte aldera hasi zinen, oantzeko katuko dira zuzuk, baina Tolosa eta Bilabon artean hasi zinen betxotan, ez? Bai, nik hor aldaketa kurioso batzuk izan ditut, jendea faltagatik. Hasi nintzen Tolosan talde batekin. Gero talde hortako bestiak ni baino zarragoak zinak utzi zuten. Eta pasatu nintzen nire kintako beste batzuekin beste talde batera. Eta ero kintako hiek berriz utzi zuten, eta orduan bai, Bilabonara pasa nintzen nire kintako jende gehiokin. Nolatan betxolaritzan esango diazu, aita gati nasako baina. Nolaten egokita jamen luze betxolaritzan mundua. Ba, seirazuk esan duzu bezala, aitaren gandik. Azkenean beha saiotara juten edo etxean doinuren bat kantatzen egitzanean itxikan guztua izen nintzen entzuten, erakartzen nindun. Eta orduan azkenean hortik antiratzen esan nion nik ere bertso eskolara apuntatu nahi nula. Izen eman genuen Tolosan. Eta jo nintzen ikusten probatzen entzuten, da ikusi nun bazala gustoko zerbait, bazala afizio bat, eta gustatuko litzea dakela hortan trebatu, eta hortan aritzea ero bai hortan hola esan nintzen. Kuriositate bat daukaz, eskolan saitu zinean betxolaritza inguruan zerbait berria deskubritu zenun, zerretik suposatzen da betxolaritza bere sakonean lehendik ezagutuko zenun aitari esker eta etxean eta ez. Bai, sakonen behintzat ikastola baino bertso eskolan base gehiago hartu nuen bertsolaritzari inguratuta ze lehenago hasi nintzen. Jende gutxiko ginean klase baino orduan errexago da azkenean irakaskilantzak ere bai, bakoitzakin gertu gokotea. Baina klaseko bertsolaritza bai izan politaz azkenean normalean baino ordu gehiago dira, orduan ni pozik nintzen horrekin. Normalean eitzen nintzen jendeakin eitzen nintzen, azkenean klaseko jendeakin, lagunekin, orduan hori ira ondo zen, erki pasatzen genuen. Eta azkenean zian ariketa harinagoak bai, batzutan jokuak edo herrimarroskuak eta loko gauzak egiten ikin batzutan bai, eta zan bertsolaritza bat ondo pasatzea bezala. Osea, bertso eskolan nola neukan serio xeago bezala, eta ikastolako bertso orduak, serio bai, saiatzen nintzen albezain bertsonak egiten. Baina, pixka lagunei laguntzen nintzen, eta hola. Baina polita zen bai, beste enfoke bat, beste modu bat. Betxolaritza polita da, batez ere hiztegia lantzen delako, ez? Bai, azkenean, errimetako da komeni da, geoz eta hitz gehiago jakin, geoz eta hitz gehiago errimatu ditzakezu. Orduan, egoerarako ondoen datorren errima aurkitzeko erresago da. Eta aparte azkenean entzuten jendia, nola bertxotan Euskal Herri guztiko jendia da bilan, ikasten dituzu hitzak beste euskalki batzutan, ikasten dituzu hitzak euskalki berdinean baino zuk etzautzen zenuna eta beste batek erabili errima bezala eta beste batek sartu bertso batean da ez da izan. Eta azkenean jutezea ikasten bai, hori ere polita da. Gero ere, aita ikustea askotan jungo zinetan, eta hor beste betxolari batzuk ere ezagutuko zinituztenez beste maila bateko bak. Bai, txikitan eta jute ginen gehien bat, karrorekin eta txiki-txikia ginen diagoakin, saiotara jute ginen. Eta gero ere bai, baina azkenean geozta gutxiko, bizitza gerozta okupatu daukatelako. Baina bai, tokatu zait eta azkenean aitaren bitartez beak aurkeztuta beste bertsolari batzuk ezautziare tokatu zait baizuk, esan dezun bezala gurekin konparatuta beste maila bateko dianak. Bueno, ez dakazu maila kaskara, sekolako maila duzue, eskolakoek, hori meritua dakazuten, hasi berriak eta aurpegia ematen.
eta honekin lotuta aldizkako gehienak eskolatekoetan izan dira eskolatekoen txapelketetan, Bai, eskolarteko txapelketa kurioso xamarra izaten da. Bai, Izaten da 14-18 tarte bitarteko jendiak egindakoak. Apuntatu daitezke aintzat, danak ez dira apuntatzen 14ekin, baina eta kurioso, ez 14ekin ez barkatu, 15ekin. Eta kurioso ez, azkenean 15 urteko norbaitek kantatu, 18 urteko norbaitek kantatu alde handia nabaria batzutan. Azkenean mailagatik ez baldin bada esperientziagatik ja, norbaitek 15 urtekin bere lehenengo eskolartekoa, edo 18rekin bere azkenekoa, oso desberdina azkenean ja templea gehiago kazu, plaza hortan bertan, denbora gehi pasatzu bertxotan, hasieratik hasi baldin bazate, orduan esperientzia gehi daukazu. Baina politia izaten da, ze da nola baiteko lehenengo aukera bat bertsolari ontzako nik uste plazaratzeko, txapelketa batean parte hartzeko, eta pixkat serio xo hartzeko ere, azkenean txapelketa da, txapelak daude, eta zoze serio izan leke. Eta plazaratzeko eta lehenengo plaza publiko batzuk iteko aukera politia da. Ze bai da txapelketa bat, baina jendeak ere eskolartekoa dela badaki orduan ez du espero ez dakit ze bertso superronak edo ez da izen maila, badaki eskolartu dela. Ala jene oso da eta oso kantatzen du jendeak, baina da plaza bat, lasai juntzaitezkena, kantatzea, probatzea. Gure irakasleak ez prometan esan zigun, baina esan zigun, eskolartekoari bira bi aukera dauzkazue. Edo izena zuek eman, edo zuen izena nik emango dut. Nahi ez zuena. Baina animatu, behintzat urte bat, jun, probatu, ikusi zer dan, plaza batian atea, kantatu beste jende batekin, ez pasaizu gustatzen ez aurkeztu berrez. Baina behintzat ez gehatu probatu gabe. Eta ni hola jun nintzen, eta gero hortik ja urte guztitan, ze esan dizuten. Eske plaza politia da, askotan, aukera hon bada plazaratzen hasteko eta, jendeak ezautzeko behintzat, eta berez oso baliagarria da hori. eta zure kasuan nolakoa izan zen lehenengoa urduri zinen, edo pozik, edo... Lehenengoa bilagonan izan nun, ordu behintzat etxetik gertu, alde hortatik kanpozi baina seko urduri nintzen. Holtzan atzian eserita silean disimulatzen zen igual, baina jeiki ezain fronto, biankak dardara, aurpegia raro xamar daka. Azkenean normala zane bai. Gainen ere saioan asko zian zarrak, asko zian azkeneko urtekoak edola, 18 urtekoak. Eta orduan, klaro, nik nivel maila asko nabari nun. Besteak azkarrago kantatzen zuen, hobeto kantatzen zuen, finago itezituen bertsuak. Eta ni lehenengo urteakin, nabari nun alde hori, baina alare pozik jo nintzen, ze esan dizutena, jo nintzen pentsatuz probatzen ator, ondo pasakoet, eta jazta. Osa ez txapela lortu berren atorrez da izaitia. Orduan hori, oso urduri egia esan, lehenengo plaza publiko nola iteko bat izan zalako, baina oso pozik. Gero, errepikatzeko asmoarekin irakitala zaketik geroga egin dituzu eskolateko gehiago, ez? Bai, lehenengo 15ekin izan zen, da gero 18 bitarte beste 3 alditan jo nintzen. Maximo hori da, gehien ez ere 4 urte nintzakezu eskolartekoan, adintarteatik eta ni 4 jo nintzen. Gero beste aldizkako batzuk komentatzeagatik sagi banaketetan ere egon baten bat. Eta ikasetan nahi dut orduko gehan nolakoa da gai bat emaiten dizuten duzuk betxoa botatzen duzun agoteko momentu hori, isilune hori, tentsio hori, nola eramaten hori betxolariak. Nik uste kasuan kasuko izango dela, bakoitzak ere bere funtzionamentu bat edo bere zegatik izango dela. Nire kasuan adiez, gaia entzundakoan, pentsatzen dut, lehenengo gaia entzuten dut, kokatzen dut zer dan gaia. Esate, ni hau naiz beste hori da, eta saiatzen naiz pentsatzen, ze esango diot. Ze azkenean lehenengo bertso izan da, zuk hasi behar dezu ofizioa. Bigarrena izanik, badaukazu aukera zure bertsoakin besteari erantzuteko, baina lehenengo izan da ez. Orduan, saiatzen naiz pentsatzen, ze esango nioke, personaje hori banintza beste personajeri, ze esango diot edo ze esango nioke.
Gero nola baiteko ideia batin, hor ere denbora gehiagi ezin da pasa orduan etortze zaizkizun ideietatik bat hartu azkar, horrekin bukaera bat osatu bezain ondo, errimak atea eta kantatzera joan. Azkenean lehenengo izan da tarte gutxi daukazu pentsatzeko eta ez daukazu zerri erantzun. Egia libre zela nahi dezuna kantatzeko, ze ez diozu besteari erantzun behar, hori ere egia, baina bueno, besteari erantzute hori beti izan daiteke errestasun bat edo horrekin ja bertsoa bideratu daitekelako. Hori izan behar duzu, binakakoa denean, nolabai konversazio hori dago bertsoaren bitartez ez, komunikazio hori eta nolabai bestearen erantzuna oinarri moduan hartu dezakezu ez. Azkenean zuk esan dezuna ez ofizio eta elkarrizketa bat, baina hitzeiten inordez bertxotan ditan da, orduan ezin dezu esan zuk gauza bat, nik beste bat, gauzuk zuriakin segitu nik kasorikin gabe, nik nerekin segitu zurik kasorik gabe, ze ofizioak ez daukazen zurik. Gatzen dira bi bakarkako, baina ez ofizio bat. Orduan, importantia da, bestei erantzutia, bestiak entzundako azuk esan bezala besti entzun, eta horren inguruan zehatu. Ez igual bertso osoa, ez igual bertxolo ere, beti igual ezin dago ez da komeni, baina baintzat entzun edo punturen bat sartu, erreferientzien bat sartu. Aparte gero entzulentzat ere asko zobia da. Jendeak erantzuten badio elkarri eta ideiak gaitzen juten bada eta argudioak eta iken baldin badia, eta ez bakoitzak berea bota eta aurrea segi, ze bestela esate izut. Hola kantatu da, zuk 3 bertso kantatu segidan, da nek 3 bertso kantatu segidan, berdina litzateke eta hori ez da. Ofizioaren grazia osoa edo kontu osoa da elkarri erantzun da elkarri joku ematea. Eta gainera beste faktore bat askotan kontuan hartzen ez dena da interpretazioa. Entzundako hori interpretatu egin behar duzu nolabait gozu zure erantzuna emateko ez. Bai, egia bai, osea, besteak erantzundakoa entzun, da pentsatu behar bale hori, nola esango diot, ze erantzungo diot. Eta gero ere bai, pentsatu behar ez zuk zer erantzungo zenioken, baizik eta zure pertsonaiak edo zure egoerak, bete izan, batzutan igual ez duela ezer aldatzen, zeda pertsona normal bat, herriko okina ba, igual ez du ezer aldatzen, baina baldin bazea pertsonaje bat horrekiko badula zea berezi bat, ikuspuntu berezi bat, bai pentsatu behar bale, nik zer erantzungo nioken ez, nire pertsonaiak zer erantzungo luke. Eta hortik abiatuta ja bai interpretatu behar pixkat, hori. Baina bete papel bat dakazu, inoiz ez zea izango. Bai, logikoki jamen luzezea mikrofonoa, baina inoiz ez zea izango zure papelean jan bere osotasunean beti ematen dizute egoera bat, pertsonai bat, papel bat, ez? Bai, normalean bai, baina egia ere bai, depende ze paper ematen dizuten, gehiago gerturatzen zizula ez. Nahi adez batzutan tokatu zait, beste norbaitekin kantu da, esatea, 2 gazte zerate. Eka, nahi paper hori oso gertu gogatzen zait, ze berez banaiz. Gero igual esaten digute beste zerbait nik zerrakeite. Militantzian zabiltzate edo beste dakizer nahi etzaiten hain gertu gatzen, eta orduan bai moldatu behar da. Baina nahi esatearekin 2 gazte zerate ez gertu gatzen zait. Eta bai esan dezaket nik esango nukena, kumplitzen deterako papera. Gero esaten baldin bate, agure batzea. Hori ez oso urruti gatzait, zeia, oinikan ez. Orduan bai moldatu behar dut gehixio pentsatuz, ze esango lukeen agure batek paper hortan, ze esango lukeen egoera hortan, nola, zer. Eta hor bai saiatu behar dut gehixio imaginatzen. Baina, ez da antzerki bat balitzari, kontu neuki behar da, baina ez da determinante ere. Nola ikusten du bertsolaria gai jartzailea? Zergatik gai jartzailea izkina bat dago, gaia jartzen, zuko jartzen, eta punto. Bertsolaria agertzen, zer da egoera hori, nola agertzen du egoera hori? Gai jartzailea, gimat txapelketaten edo saio formaletan gehiago beak ematen dunean saioa, ez libreko saio batean ez dago jartzailerik. Bale. Baina normalian
txapelketetan eta lako saioetan pieza klabea da, azkenean gaiak ez baditu jartzen eta ez bagaitu pixkat bederatzen saioa litzake ateako txapelketa batean, adibidez. Orduan, bai da pieza importante bat, gero egia da askotan kulpa danak bai botatzen zaizkiola. Eske gaia txarra zan, eske bueno, eske zea, baina bai da pieza importante bat. Eta nabari da, jartzaile batetik beste taldea nabari da batzutan. Eta eskertzen da, jartzaileak ondo jartzia gaiak, poliki hitzaitia, argi hitzaitia, edo errepikatzia ondo, edo nabari da. Eskertzen da, jartzaileak esfortzu horikia. Bertzemonuan zuretzat badakit galdera oso zabala dela, baina zuretzat zer da zailena bertzemonuan. Zailena bertso munduan. Ba. Galdera zabal xamarra bai. Izan daiteke ez lehenengo aldiz plazaratzia, eta esan dizutena lehenengo impulso hori hartzia animatzeko hortan. Egia dare bai, igual hainbeste jende ez daula gazten artean kantuan edo. Ingurukoak dauzkaulago, baina animatzia hortara eta esatia nik bertxotan hasi nahi eta goltza batea jungu naiz eta saio batian kantatuko. Ez da betire errexa. Geo saioak lortziare, hasiran gehien bat ez da errexare eta horregatik eskartzen dira eskolarteko moduko gauzak, zebe aukera ematen dizuet zu aurkezteko. Baina hori, igual gauza zailenetako bat, pertsonaren arabera, beste batzuk igual ez daukate hortan arazori, baina lehenengo aldiz animatzia, esatea, ni bertxotan hasingo naiz, eta plazara jungo naiz, eta jendearen aurrean jarriko naiz, eta bertxotan ninguet. Igual lehenengo esfortzu edo lehenengo ze hori. Zango nuke. Eta nire kuriositate badauka, igual ez dazu tokatu baina eskolatekoak bukatuta nola bilatzen ditu bertsolariak saioak, nola deditzen dute, nola enteratzen da. Hoi, bilatu baina gehiago esan zonat deitin behar zaituzte normalian, badaude sariketa ez, Osinalde, Lizardi, Xenpelar, baina horietan abixatu iten dute. Orduan, suerte pixkatu bat dimaukazu eta aukeratzen bazaituzte, juntzai eske kantatzea, eta bestela ez. Eoten diare bai, sariketak bestelakoak idatzizkoak ere bai, hor, edo zeinak hartu dezake parte, orduan ez da saio bat, baina bertxotan jarraitzeko eta txapelketa egiteko beste aukera bada. Bestela oten dira beste saio batzuk, adibidez, tokian antolatzen dianak, ez dakit. Ez dakit nun gorritan inguruko bertsolariekin saio bat. Ez dakit nun gazte saio bat, orduan inguruko herritatik handa deitziare erresa da. Herriko festetan igual abisatzen zaituzte kantatzeko, baina hori normalen bertsolariok ez da aukeratzen noiz edun kantatu, deitu itxen gaituzte, orduan itxoin behar, zenek deituko. Irurako jaietan tokatu zaizu kantatzea edo ez. Oaingoz zeintzatez, baina egunen batian igual. Gustatuko zaizuko ez. Bai, behin kantatu nituen bertso pare bat dola festetan, baina normalien egiten den saioan ez dut kantatu gaindik ez. Bertsoaz aparte ikasketan esan jazu ingenieritza ikasten ezala. Zergatik aukeratu zenun ingenieritza. Berez, nahi letrak eta zientziak bila gustatzen zitzaizkian bai ETBH-en da, bai batxin daula, baina erabakin nun nahi agoluna zientziatetik anjun. Lan mundura eta beidare bai, hobia iruditzu zitzaian, da gaina zientziak gustatzen zizkit igual, osak erabakin nun zientziatetik jotea. Eta hasian neukan argi zientziatetik nondik. Izan ziteken fisika ikastia, matematika ikastia, ingenieritza bat, baina ez da enekin zen ingenieritza ikasi ziur. Baina, batxi bat zan da hortikanen bilen, da baindikan zen, denbora dakat, beste urte bete ikusteko gauzak. Eta bai batxi batian eta bai batxi bin, hartu nituen informatikako hautazkoak. Pentsatzen, ingenieritza bat ikastea bat, komeniko zait jakitea. Eta junginan informatikan, programatzen, da ez da izia gauza iken, deson haure gustatzen zait, honek etiatzen dit. Geola mundu hori behirare, aukera polilla zion, eta informatikako gauza gehiago daulako. Eta esan,
hemendikan tiratu behar dut eta hola bukatu nuen, ingeniaritza informatikoan. Ze polita, eta pozik. Bai, egia esan oso pozik, osea, ustez karrera ondo aukeratu eta hori zer oso sensazio politia dela azkenean. Esatia, hainbeste aukera neuzkan, talare asmatuet gustoko batian sartzen. Orduan, bai, oso pozik. Biologak konpaginatzeko garaiak ikasketak eta bertsolaritza aldaketa nabaria izango da zuretzat, ez? Bai, bueno, lehenatik ere berdina egin genuen azkenean klasetara junda gero bertso eskolara azaldu. Nik bain gauz ez dauzkat hainbeste saio ikasketak traba bihurtzera inoak. Beste batzuk igual gehiago zatuko dira, baina nahi bintzat hori. Klasetara jun, klasetatik atea, bertso eskolara jun, geho etxean ez ozetia eta etxean zuzein, klasetarako bidean bertso puntu euseko zerbait entzun. Orduan bai irtzaizkit zorionez, bastante konpaginabiliak diala eta eman daidezkela bizaletasunak batea zorionez. Osea, zaletasunen artean, zure zaletasunetako bat da bertsoak entzutea bertsoa.eu zen. Bai, beti iren izan zuten, baina tarteka sartzen naiz, baina ez saio horren batia june baldin banun, baina ezin baldin banun jun, saio hori entzun. Edo lagunen batek kantatzen zuen ez dakinu, hori entzun, edo besterik gabe entzun, doinuak bilatzeko batzutan bai, da. Asko horren naiz ibiltza, baina tarteka bintzat. Entzun, eta ze musika entzuten duzu? Asko hori ez dut entzuten egia esan, kurioso xamarra baina ez dut gehiagin entzuten, baina ez, gustoko abeslari bat izaro, Xiberrutz ere bai, Anari ere bai, Naia bai. eta Gatibu tolako rock taldiak ere bai, eta Esne Beltza, eta... Betikoak. Bai, egia esan ez dut hortan gehiagi asmatzen ere. Eta bertsoa ez aparte, zure zaletasunak zentzuk izango litzaztuke. Ez, edo zen jenak, lagunekin egon, eta lagunekin atea, eta... Xakeare bai gustatzen zait, adibidez. Xakea. Bai, xake zalia naiz. Eta ibiltzen naiz bai, batzutan lagunekin. Batzutan online, bai, azkenean horretako ere aukera politia ematen du. Inorrez da honeako, eta online ere ibiltzen naiz, eta... Bai, gustatzen zait egia esan. Ordenagailuaren kontra, ez? Bai, edo bestela onlineko jende askoren kontra azkenean aukera polia jende pila baten kontra jolasteko, ordulo daude jende pertsonak jolasten, orduan. Oso praktikoa da. Ni jolasten batzutan partizea mobilean eta beti dago mundu osoko jendea jolasteko preseta, baina politeraz etzea konprometitzen laguntasun bat izango baluz bezala ez jolastezu eta punto, osea. Hoi da, eta oso praktikoa azkenean jende pila bat eukitzea. Bai. Nire pertsosa gustatzen, orokorrean nik uste gainean, mai jokoak orokorrean gustatzen zait. Nireako monopolia guana laguki ikasien kanpaldi batzuetan eta gustatzen zara. Bai, nire orokorrean, mai jokuak eta karta jokuak edo lako gauzak bat ikustatzen zizkit. Jon gaztea zera, esokerak. Hoende bai. Ni baino gazteko bat. Bueno, bila gaztea, hoende. Mundua eta bizitza hauetik dakagu ni jakineko nuke nola ikustezu eta nola gustatuko litzazuke zure burua ikustea hemendik 5-10 urteta. Epe laburra lehenen gauza karrera bukatuta. Eta lanean alkoholitz, lanean noski. Hauge. Bai, augeran bai. Posible balitzare plazetan. Ez guztiz, plazetatik bizitzia zaila izango litzake. Baina lana eta plazak bateratu balituzke oso ondo. Eta epe luzera, pozi. Bakit oso simplista lola esatea, baina pozi, lagunekin harremana mantenduz, familiarekin harremana mantenduz, lanien gustoa, alba da esan dutena plazetan,
Eta hori, orokorrean pozik gaude. Ohiko gauzak baloratzea eta egunerokoa bizitzea, ez? Bai, badakitola igual esan da simple xamarra da, baina Ez ez daukat beste plan berezitik ere. handirik eskatu gabe, hori da dakagun altxoga gizakiak, dakagun altxoga gube jendabete zogagabe. Bukatzeko badakigu dena ez dela edera bizitza honetan denetatik dakagu. Zuriaga gauetan mamu batzuk etorriko ezakizu loak entzera batzuetan kezkak direla eta zer kezkatzen zaitu Jon, Zer kezkatzen naun? bai. Kursoan zehar adibidez unibertsitateko gauzak. Bihar azterketa daukat edo gaurko azterketa bat egin dut, baina enaiz gustora gatu edo, bueno, adibidez olako gauzak. Ingurun horko norbait izoz etxarra pasatzen bazaio, berekiko kezkare bai, adibidez. Baina egia esan behar den normalen nahiko lasai egiten dutela lo. Nahiko, kezka gehiagire, hori aldian aldiko, unibertsitatekin kezka baino pixat presio konstante hori. Nire bai, batzutan oreganoa eta igual epea falta da lan bat entregatzeko, baina negoni galdetzen, iritsiko naiz epea. Adibidez, baina bueno, azkenean danari bezala hori ere nik uste tamaina hartzea dela, hortan asmatuko deula, hori. Ni asmatuet eguneko zu ezagutzea, Jon, benetan mila esker etutzeagatik. Zuri, gonbidatzeagatik. Eta egongo beha jarraituko dugu kontatua. Hombre, baietz. Agur! Agur!